Bueno, txaldeon, danak gaudenez eta dagoeneko 6:30 pasa direnez, hasiera emango diogu 2024ko uztailaren 16ko udalbatzari, ohiko osoko bilkurari eta gai zerrendan lehenengo puntua ohi bezala aktarena da. 2024ko ekainaren 25ko ohiko bilkurari dagokion akta onartzea eta ez dakit aktaren inguruko zerbait daukagun, bestela onartuta geratzen da. Bigarren puntua ondorengo ebazpenen berri ematea da, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak. 1721 zenbakitik, 1978 zenbakira, biak barne eta tokiko gobernu batzordearenak. Honen inguruan. Sí, hay varios decretos que están solo en castellano el texto, la información principal. Sin más decirlo, porque sí que lo hemos dicho, sí que lo he dicho en las comisiones y comentarlo aquí también en el pleno. Okerrez baldimanago izendapenean, ez? Euskara hutsez egon daitekeen atal bakarra izendapenarena da, ez? Eso es. Ados. El título del decreto, sí. Hori da, okerrez baldimanago batzordeetan jakinarazi da, jasota dago, bale? Oso ondo. Besterik? Konforme. 3. puntua berri ematekoa da baita. Eremu bateratuaren 2023ko likidazioaren aurrekontu egonkortasun eta finantza iraunkortasun txostena. Tokiko sektore publikoarena. Kasu honetan, badago zerbait esateko. Konforme, 4. ere berri ematekoa, 2024ko 2. hiruhilabeteari dagokion udalaren eta menpeko entitateen aurrekontuaren exekuzioa eta ordaintzeko bataz besteko EPA honen inguruan. 5. berri ematekoa da, 2023ko barne kontroleko jardueren urteko laburpen txostena. Honen inguruan zerbait esateko. Ados, 6. proposamena da, 2023ko kontu orokorra onartzea. Mikrofonoa piztu, bai hori da. Proposamena 2023ko kontu orokorra onartzea. Izenpetzen du Ogasuneko zinegotzi delegatuak. Onartzeko eskumenea duen organoa, udalbatzarra, aurretik kontuen batzorde bereziak irizpina eman da. Aurrekariei dagokienean, kontu batzorde bereziak 2024ko ekainaren 11an oniritzia eman zion, 2023ko ekitaldiko errenteriako udaleko eta bere menpeko entitateen kontu orokorrari. Jendaurreko epean ez da inongo erreklamaraziorik aurkeztu eta udal kontu hartzaileak dagokion txostena eman du. Ogasuneko zinegotzi delegatuak erabaki proposamen agindu eta beraz udalbatzarrari proposatzen zaio. 2023ko ekitaldiko kontu orokorra onartzea. 2. Espedientea herri kontuen Euskal Epaitegiari bidaltzea fiskalizatu dezan. Eskerrik asko Arantza. Honen inguruan zerbait, galderarik edo iruzkinek, bozkatu egingo dugu beraz, aldeko bozkak. Ados, 11 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak. Gainontzekoak 10 abstentzio, beraz onartuta geratzen da. 7. puntua ere proposamena da, kredituak judizioz kanpo aitortzea. Proposamena kredituak judizioz kanpo aitortzea. Izenpetzen du Ogasuneko zinegotzi delegatuak. Onartzeko eskumenea duen organua, udalbatzarra aurretik antolaketa batzorde informatzailearen irizpenarekin. 2023ko ekitaldian ordaindu gabeko betebehar ekonomikoak eta aurrekontua negoztekoak daude, guztira 20.015 euro eta 21 sentimu zenbatekoa dutenak. Udal kontu hartzaileak txostena eman du eta giaztatuta gelditu da betebehar horiek bidegabekotza jotzen direla. Kontu auzitegiak 1915/2021 txostenean jasotakoari jarraiki. Era berean, udal kontu hartzailearen txostenaren arabera ofiziozko berrikusketa salbuetsiko luketen baldintzak betetzen dira. Eta ondorioz, egiazki jasotako prestazioak zuzenean ordaintzea egokitza jotzen du. Horretarako, aurreko ekitaldietan bidegabe hartutako gastuetatik eratorritako obligazioak aurrekontura egozteko jarraitu, beharreko prozedura kredituen judizioz kanpo onartzea onarpen espedientea da. 2024ko uztailaren 5ean, zerbitzu juridikoek txostena igorri dute, adieraziz ez dela beharrezkoa egintza horien ofiziozko berrikusketa. Baina aurrerantzean eskura dauden tresna guztiak erabili beharko direla horrelako egoerak saihesteko.
Egiaztatu da indarrean dagoen aurrekontuan badagoela kreditu nahiko eta egokia gastuak aplikatzeko. Ogasuneko zinegotzi delegatuak erabaki proposamena egin du eta beraz udalbatzarrari proposatzen zaio. Bat, onartzea lehenengo erazkinean aipatzen diren kreditoen judizioz kanpoko aitorpena guztira 20.015 euro eta 21 sentimokoa. 2023 ekitaldiari dagokiena. 2024ko aurrekontuari egoztea aurrekontu kontu sailen kargura eta bigarren erazkinean zehaztatutako zenbatekoen arabera. Eskerrik asko Arantza, honen puntu honen inguruan iruzkinik edo galderarik, konforme, bozkatzeko aldeko bozkak, 11 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 10, onartuta geratzen da. 8. puntua ere proposamena da, 2024ko soldata igoera. 2024ko soldata igoera. Izenpetzen du, giza baliabideetako arduradunak. Onartzeko eskumena duen organoa, udalbatzarra aurretik antolaketa batzordearen irizpenarekin. Urte bakoitzerako estatuko aurrekontu orokorraren legeak ezartzen du urtero toki korporazioetako soldatek edo langile gastuek izan dezaketen igoeraren muga. Ildo horretan, enplegatu publikoaren oinarrizko estatutoari buruzko legeak xedatzen du, ezingo dela adostu urtero estatuko aurrekontu orokorren legeak langile gastuetarako ezarritako mugak baino soldata masaren igoera handiagoa. 2024ko ekitaldi honetarako EAOLrik onartu ez denez, aurrekontu orokorrak izango dira, ekainaren 26ko 4/2024 errege lege dekretua honetxi da, eta 6. artikuluak soldata igorari egiten dio referentzia. Era berean, udal aurrekontu orokorretarako lehenengo kapituloan ordainsarien igorari aurre egiteko kreditua nahikoa dago. Giza baliabideetako arduradunak eta udal kontu hartzaileak txostena igorri dituzte eta beraz giza baliabideetako delegatuak erabaki proposamena egin du. Hala, udalbatzarrari proposatzen zaio. Lehenengoa, 2024ko urtarriaren 1 aurrerako ondorioekin ordainsarien 2% igoera orokorra baimentzea. 2023ko abenduaren 31an indarrean zeuden urteko ordainsari osoen aldean errenteriako udalaren zerbitzura diharduten funtzionarioentzat eta lan kontratuko langileentzat. Halaber onartzea, 2023ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariekiko honako igorea hau egitea 2024ko urtarrilaren 1 aurrerako ondorioarekin. A. Ordainsari igoera gehigarria eta finkagarria, 0,5koa 2023ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariekiko baldin eta 2022, 2023 eta 2024ko KPI indizearen aldaketaren batura handiagoa bada 2022, 2023 eta 2024 ordainsari igoera finko metatuta baino. Ondori horietarako Estatistikako Instituto Nazionalak 2024ko KPI-aren datuak argitaratu ondoren gehikuntza hori aplikatzea onartuko da ministroen kontseiluaren erabaki bidez. Erabaki hori boen argitaratuko da. Bigarrena, aurrekontua exekutatzeko arauan jasotako zinegotzien eta behin-behineko ordainsari mailak 100 berean eguneratu daitezen baimentzea, uda langileen ordainsari mailekin bat etor daitezen. Hirugarrena, ordaintzea ordainsarien igoera 2024ko abuztuko nominan eta atzerapenak nomina berean edo ezinezkoa bada 2024ko iraileko nominan. Laugarrena, akordio honen berri ematea herri arte musika eskola udal erakunde autonomoaren presidenteari dagokion erabakia har dezaten bere erakundean. Bosgarrena, akordioa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eskerrik asko Arantza, honen inguruko galderarik edo iruzkinik, bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak. Aho batez, onartzen da. Hurrengo puntua galdera eskariena da, zakit zerbait dagoen.
Ados, honekin amaitutzat emango dugu plenoa. Elkar ikusteko aukera asko izango ditugu datozen egunetan, baina edozein kasutan ongi pasa madalenak. Eskerrik asko.